Ekonomiak hartu du Forum Europan Inigo Urkulluk egindako hitzaldiaren zatia handiena, eta bereziki aurrekontuak bertan behera utzi izana. Lehendakariak kritikatu du alderdiek ezetz esatea Bruselako bidaia ondorengo proposamen zehatza ezagutu gabe. Hori gertatu baino lehenago, indar politiko batzuen aldetik ja jaso egin genuen. Ostegun eguerdian bertan ez dezala aurkeztu aurrekontu asmorik legebiltzarrean. Beraz, argi egon da, Eusko Jaurlaritzaren aurkako estrategia bat batzuen aldetik, eta blokeoaren estrategia bat. Esan du Jaurlaritzak ez duela denbora gehiago galduko eta aurrera egingo duela, eta herri itunak egiteko eskaintza luzatu die PSE eta PPri. Dos formaciones políticas a las que yo ofrezco claramente un pacto de país. EH Bildu eta UPyDri buruz esan du eredu guztiz desberdinak dituztela arlo ekonomiko eta sozialean lehenengoak eta autogobernu arloan besteak. Bakegintzari buruz Urkulluk jakinarazi du Mariano Rajoy presidenteari proposamena egin diola kartzela politika egoera berrira egokitzeko. Bakeak aurrera egiteko giro egokia sortzen lagunduko luke horrek bere ustez. Badirela urratsak eman beharrekoak baia, desarmearena eta baita arestian egindakoaren aitormena egin alizatea. Beste guztiok egin beharko genukela giro hori sortzekotan ere eta Espainiako gobernuak egin dezake. Espetxe politika malguago bat, giro hori bultzatuz. Eta oraindik ere ez dut erantzunik jaso, lanean jarraituko dut horretarako. Bruselan Europar Batasuneko agintariekin izandako bileretan ere azaldu ditu proposamen horiek.